Gaur gurean elkarrezketen txokoan mugan taldea dugu, ongitorriak Pablo, Ander eta Enara. Zer guztu bete? Ondo. Ondo, gustora hemen. Gustora. Zuen onduan. Diska erdia kaleratu duzu, beste erdia ja bidean dago, eta jendea orain dago musika kainero ateratzen, eta zuek esan duzu ez. Gu, plaza itxi. Kantu batzuk genitun kaineroak, beste batzuk lasaiak, eta estudioara joan ginean horrekin, argi ikusi genuen zaila izango zela juntu ateratzea guztia, disko bat gora, bera, egingo zuen, pixkat. Nahiko lan izaten da ja, nahiko erronka izaten da ja talde batentzat, eta zuek esan duzue, zer, urte berean bi diskaterako ditugu. Baina, Xabik ere, produktorak aipatzen zuen, zegoela, punto, humiltasunetik, baina txuleria puntu pixka bat, esaten, venga, guazen, egitea nahi dugun moduan, nahi dugun kantamota, nahi dugun disko hau, aterako modu batean, eta bestea, hau egiten dakigu eta hau ere, pixka. Ni naiz oso mugitua, oso kulo inkieto esaten dena, ez? Eta bai esaten diate, eta zu musika hau, nola konpentsatzen duzu, nola egiten duzu hau? Eta taldekideen artean liskarren bat ibilidaz. Osoikoa. Ez dugu, egia da, guk oso harreman estua daukagula, oso harreman sanoa, eta bai ditugula gure liskarrak noski, baina lagunekin ditudan bezala. Azkenean, asko pikatzen gera, hori erabakiak, hartzerako momentuan, erabaki gogorragoak. Bueno, Irukote, saioan intimitateari buruz egon gara hitz egiten, Pablo bakigu zuk abesti gehienak sortzen dituzula, idazten dituzula, eta kalean galdera hau egin dizuete. Taldekidei letren atzean dagoen historioak kontatzen diezu beti. Zaiela asko importa. Azken aldian gehiago. Inoz ez duki arazorik hortako, baina ez dugu ohitura duki. Eta disko honetan lehenengo izan da, Xabi Erkizia produktoreak, gaten estudioan nago batean, da galdetu ziela hau, eta kanta hau, bakizu zertaz joan? Eta besteak ba ez, eta zuk ez diazu kontatuta. Ba ez, pasatu ere egin Eta igual ematen du orain letren asuntonekin ez ditugula hori sentimenduak elkarri kontatzen nik uste dut, igual gehiago hitz egiten dugu afari batean, letrari buruz hitz egiten dugunean, baina letra aurkezte iguta gaia esan, ez dugu hori buruz hitz egiten, baina. Gehiago esan da katarazoa letrekin. Bale. Eta nik zabalduko gumeloia, eta nik jakin ditzazketa bestiak oso ondo, baina letrak ez. Osa, muganen abesti guztiak ez dakizkit. Eta baduzue, abesterako orduan beroketarik edo zerbait ritualik egiten duzuena horrela erakusteko guri? Nik ez dut abesten, ez diate guzten. Ritual bat badegu. Ritual bat talde bezala badakagu, bai. A ber, nola? Da pixkat rara, baina egiten dugu, rara, super mainstream, egiten dugu muxua ekin, da? Muxua bat ematen dugu. Eta segun zein esku daukazan, ez Marcos eskutan jotea komunera justo lehenago. Eta hien, bai. Bueno, Irukote, berriz kalera goaz, beste galdera bat badut eta zuetzat. Kamara aurrean eroso zaudete. Ui ba. Nik anak jakin edo txegen, erako jarri aurpegia, ez da ini. Bere erantzun agian da ez. Nik ez daukatzen txazi hori oitzen noala zer, eta adibidez mugarekin egin behar ditugunean nola bideoak grabatzeko promozioak eta, bueno. Kontzertu bat eta gero, beti dago norbait taldean eskapatzen dena oso azkar ezerrez batzeko. Norri izaten da hori? Egia da, askotan egiten dugula jaso eta beste norbait merchandisingera juten dela. Orduan bai, normalean Pablo juten dela merchandisingera, eta beste bat juten bada merchanea bi pertsona, enara izaten da bestea. Claro, normalean beti izaten da, ez da, bateriak lan handia izaten du, montatzerakoan eta kentzerakoan, Ni eskakatzen naiz asko. Bai. Anderrek lortu du zerbait, nik uste Euskal Herri osoan bateria gutxik lortu dutena, dela lortzea ez bakarrik berak, baizik eta talde guztiak bere instrumentu guztia jasotzea. Familia giroan sortzen den kutsu hori, Familia giroa atzetik aizkorarekin. Hori da. Joango gara ikusten, Aritz.
Puta biok, Gonbidatuta batera. gaude. Noski bai. Erosiko ditugu sarrerak. Nola egiten dute hauek horrela, Horrela. ezta? Eta musuitxo. Hori Ai, da. Ai, txida. Maiatzak amazazpi? Maiatzak amazazpi. Ni urte betetzerako. Serio? Amabian da, baina bueno. Txeo pari gisa. Hori da, opari Bai. bezala, oso ondo.